Iruña berean badu zuzendari berria, Irio Núñez, epaile izendakoa zean batzordean parte hartutakoa, beraz, ikusten da honetan izan daitekela epaile eta parte onduradun, eta Inoizketa Berriak udaberri udaran berriz astekotan dira, oraindik epai bat eman barik dagoenean ezar esan dutenean. Nik aldeko naiz, ikuspegi izan dezazuen, azkarreko naiz, ez da erreza bilapuntu baten lehenengo eta bigarren mendean badirudi bizi izan zirela 5.000-tik 10.000 biztanlera edo heldu zala. Hemen berriz ikusten duzuen hau, da harresia, hirugarren mendean bukaeran, laugarren hasieran eraikia, krisis gogor bat izan zalako, eta handik aurrera hemen bizi izan ziren opiluna deitzen diotena, baina biria azken batean. Eta aurretik, hau da nago okupatzen zuen, Zadorra ibaia pasatzen da hortik. Eta, aurretik izan behar dago, hiri indigena bat, euskaldun bat, bat zegoela hemen, hiria ez herria, desente handia gutxinez brontzea hortik. Zortzileun bat Kristo horretik edo bazten hemen hiri bat, erdi bat entzat. Hemen da irudikapen bat, nola izan zitekeen hiri gara iranta. Ikusten duzue, etxizaila handiak direla, hemen forba ikusten dugu, hemen zera Atena guztia. Hemen induzketak. Egia esan, oso gutxi induzkatu da orain dela gutxi arte, erdi leku abandonatu bat izan da, inebetzen importantzia handirik ematen, halako zirri batzuk egin izan ziren, noiz, baina utza, mila behatzen da bete amadoan, Eliseo Gil eta bere taldea izan garten. Hasieran lokali bajanaz eta dudako zerekin, kanpainekin, ikasleekin eta norabait, eta 82-tik, hori bakar 2002-tik aurrera, ja 10 urterako plan batekin, ja subentzio batekin, eta tal profesional batekin, 10 laguneko zer batekin. Bueno, 2006an hasten dira agertzen bi leku jakinetan, hauek dira leku ditako bat, ostrakak izaten da, grafito pila bat. Zer dira grafitoak? Gero ikustuko ditugu, baina badakizu ez da. Inskripzioekin edo idatziekin ceramika, ladrillo, beira eta horako gauza. Hemen ideia bat egiteko lehen ikusi duguna. Koloretan, hemen horiz edo gorriz daudenak dira grafitoak agertutako lekuak. Euskarazko grafitoak tartean, guztietan hauetan. Ez daude puntu guztiak, baina dira gutxenez 19 puntu deditzen gehiago. Batzutan ematen den ideia da, dana leku baten, dana gela baten edo kaja baten agertu direla. Ez. Egia da, hemen erdiko bideetan, ez dira ikusten zenbakiak, bosgarren sektorea eta zeigarren agertzen direla gehientzuak, erdia baino gehiago, baina arrezi kanpoan ere, agertzen dira, eta batzu, horretan gabearen sektorean ez eta baterako, desente. Esate baterako, bosgarren sektorean, Pompeia Valentinan, Ostraka Mordoa, eta dira, latinezkoak, hieroglifikoak, marrazkiak, euskarazko ez dago. Zeigarren sektorean berriz, aldameneko etxean berriz agertzen dira. Luze joko luke, nolakoa dira? 400 bat ostraka berezi edo 400 ez da erraza, eta gero badira beste batzuk barrunta bat direla edo zati txikiak eta bat. Zeramikan agertzen dira gehienak, baina izurrean badaude 40 bat, atrailuan beste mordoska bat, eta kristalen edo behiran ere bai. Euskarazkoak 50 bat. Gehienezkoak dira latinezkoak edo izenak eta dituztenak, eta badaude hieroglifiko egipziar eta olako gauzak ere badaude. Eta alfabeto greziarrez idatzitako hitz batzuk ere bai, eta marrazkiak ugari. Esate baterako, hemen daukagu latinezko bat, baina, hemen Jainko eta Jainkosa,
horren izenekin, Perefone, Proserpina, Febo, horrelakoak. Badira latinezkoak ezurrean ere, lengua ceramika zen. Hau ezurrean egina dago, hemen ikusten dugu, latinezko ezaera zaharrak. Abizuz, abizun invokat. Itxuga gara, amildegiari deitzen dio edo. Ezali zerrat. Bueno, ikusten duzue, ezurrean dagoela, eta, datatu daiteke alaban bitartez. Beste goza gara, datatu daitezke, hiloa. Bueno, badira baita ere, behiran egindako batzuk. Hemen daukagu bat, emakume baten zera geratzen da, oso txikia da, zer egotzen duzue? Neure dala, amets. Neure amets izan leke. T-Z moduan agertzen da askotan, OTS. Beste hizkuntzetan ez dago fonema hori eta horrean beti automatikoa izan da. Beste batzuk irudia dira, hemen ikusten dugu pantina diludi daukaran eskaten joan ekeskuan, honek txakurra dara mazera, eta izenak Marco, Dalia berriz, ez? Ez dakit Dalia da, nero? Zer da? Petronio, dago. Beste batzuk adreiuz egina dira, hemen daukagu bat, gero horretaz hitz egingo dugu, adreilua nola markatu daiteken oso gorra baita, eta da euskarazko, dira, 50 bat pieza, batzuk aldebiekati daude ibertziak, orduan, gehiena zeramikan, baina baita, eta zer nolako hitzak agertzen dira, familiako izenak, ata, amane, barreba, mona izan daiteken, maia, zeba, Kristotasunari buruzkoak, Jesus, Jose, Maria, Koloreak, izenaguntak, Lila, Rizar, Arraina, Zua, leku izen bat edo beste, adiz batzuk, Jan, Lo, Arrapa, Bizi, Edan, Egini, esaldi batzuk ere badaude, hori ez diren beste, Geurea eta Zutan, askotan, Neurean, Marroma, Nilta, gaulakoak, ikusiko ditugu, hemen daukagu zue alako muestra bat, gero baten batera bueltatuko gara. Hemen dugu euskarazko bat, familia izenak Regabes, izango dugu Saba, Amona, oso bitxiara baltatzea hasierako horreko bokala, baina ez da indarroa zen neba bizkaera zera data, eta loba ere bai, eta bai. Marrazkiak ere badira, hemen daukagu emakume baten marrazkia, eskuan zerbait darama, esan beharra dago, lehenengo presentatzen dira soziedadean esan bezagon latinezkoak eta ehundoko zera dago, mundu guztiak oso ondo hartzen du, handik azkebetera presentatzen dira euskarazkoak eta ja jente guztia atesoan jartzen da. Euskarazkoak hartu daitezke. Eta zei, amabostean aurkikuntzen aurkezpena egiten da Gasteizen. Daude, Eliseo Gil, Enrique Arkener eta Joaquin Gorrotxategi, beste aldiz aipatu duguna, eta bera eran da, eta mintzan. Se presenta un mundo español y tuvo dos momentos clave. Volvamos a la lección 2006, Elvis. Entzun pixka bat, Gorrotxategi esanak prensa horreko baretan. Cristianos, ¿no? Nuestro plan que habrá que ver. Explica indoeuropea Joaquín Gorrotxategi. Geure ata zutan. Geure ata zutan. Bien, me parece que recoge, me parece a mí, es una interpretación personal que habrá que ver, que recoge el saludo entre los cristianos, ¿no? Nuestro Padre, es decir, Dios en nosotros. Esté en vosotros, sea con vosotros. Él mismo explica el motivo de su comparecencia. Y nuestro objetivo principal hoy era precisamente asegurar a esa comunidad científica que es verdad, que no es un fraude, que han aparecido unas leyendas escritas en alfabeto latino sobre material cerámico, básicamente, aunque también hay vidrio y hay huesos, con leyendas en vasco antiguo. A falta de una precisión en la cronología, esto siempre hay que tenerlo aquí en la cabeza,